Reyes Ilintxeta, ongi etorri zurera. Eskerrik asko, sustrai. Nolakoa zinen 30 urterekin? Gazteago, guziok bezala. Bai, gazteago, eta, duela 30 urte, niain nintzen kazetaritza ikasten, Nafarroko Unibertsitatean, Opusen, eta Euskal Herria irratia entzule gisa. Hola ezagutu nuen nik Euskal Herria irratia, eta geroia denborarekin hasi nintzen hemen praktikak egiten, eta geroia gelditu nintzen lanean. Urte batzu lehenago hasi zinen euskaraz ikasten? Bai, bi urte lehenago, 18 urterekin hasi nintzen, euskaltegian, auzoko euskaltegian, eta aldi berean unibertsitatean. Zergatik, zertarako, zerk erakarrita? Zertako euskara ikasteko, eta hori zelako betidanik nuen nahi bat, ezta? Nik euskara ikasi nahi nuen, nik oso garbi, neukan hori, eta izan nuen nian, aukera, zabaldu zutenean, euskaltegi hori gainera etxe ondoan, esan nuen, hauxe da nire aukera. Eta gaina kazetaritzan, ezak gaur egun, nolakoa izanen den karrera, baina garai hartan oso kontu lausoa zen, bagenuen denbora gauza asko egiteko, karreraz gain, eta orduan aprobetxatu nuen denbora euskara ikasteko. Baina nahi nuen, bai, gogo bizia nuen betianik. Berriki irakurri dizute berria egunkarian. Euskaldun izatearen desprestigioa izugarri sakona da. Bai, ikaragarria, urteetan gainea. Bai, eta jende askok pairatu izan du hori. Oin, hainbeste aldiz esaten duten hori, ez da, eskuinaldekoek eta esaten duten hori, ez dutela izan nahi bigarren mailako hiritarrak. Bigarren eta hirugarren mailako hiritarrak izan dira urtetan euskaldunak. Nola bizi izan duzu hori zuk zure larruan? Ni euskaldun berria naiz. Gure familia erdalduna da, gure familian euskara galdu zen, gure aitonamonaren generazioan. Orduan, personalki nik ez dut mespretsu hori sentitu izan euskaldun izateatik. Baina bakit, haiek oso gaizki pasazutela, lotxa ikaragarria pasatzen zutela, edo zenbat eta zenbat jendek kontatu dizu, herritik etorri Iruñera edo soldaduzka itera joan, eta ze nolako egoerak eta pairatu behar izan zituzten, eta irainak eta denetikan. Eta hoxe, euskalduna beti zen, herriko bat, pertsona ez jakina, kulturai gabea, diruri gabea, eta, barregarri gelditzen zen beti. Orduan, eta gero noski horri gehitu behatzaio, gero gerran eta gerra ostean izan zen errepresio bortitza, ezta? Pobrea eta aldianoa eta ez jakine izateaz gain, bazinen gerra galtzailea, eta bazinen, regimenaren kontrakoa, orduan ze gehiago nahi duzu. Horreatik, batzuk erabaki egin zuten, konstienteki edo inkonstienteki lurperatzea, edo izkutatzea, euskera eta euskalduntasuna. Lehenagotik zetorren hori guzia, 18. mendetiken hemen ari gara eurra jasotzen, eta noski horrek guztiak bere ondorioak ditu. Nolako aberluke euskararen lege berriak? Lege berri bat beharko enuke lege serio bat hasteko, zenik adibidez ez nekien osongi nola egosi zen gaur egun daukagun euskararen legea, eta nola egosi zen foru hobekuntzaren legean agertzen dena euskarari buruzkoa eta hizkuntzari buruzkoa. Eta duela gutxi Roldan Jimenori aitu nion, eta ikaragarria pinpan nola garbitu zuten kontua lege hura egiterakoan, amejuramenduarena, eta ze garrantzi gutxi eman zioten euskarari. Beste toki batzuetan, beste autonomia erkidego batzuetan, estatutuak eta dituzten autonomietan, eta folioak idatzi zituzten, eta argudioak eta dena oso zehatz mehatz, hemen bi artikulu eskas, gero Victor Manuel Arbeloaren berso bat, eolako zerbait, eta zer gehiagorik ez. Ordan, horrek erakuste dizu ze garrantzi gutxi eman zioten bere garaian,
eta zein zen pixka baten helburua, ezta? Ba, utzi hiltzen desagertu arte, ze azken finean, bueno, pues, guretzako ez da komedigarria, eta ia denborak gure alde jokatzen duen desagertu arte. Eta gero, bueno, euskararen legea heldu zen, eta bere arresi moduko hoiekin, ez, zonifikazioarekin, oso modu ilogikoan ereikitako arresiak ere bai. Beraz, lege on batek eskatzen du zalantzarik gabe arresi horiek guztiak kentzea, eta aztertzea gaia, modu logikoan eta modu modernoan esanen nuke eta modu normalean, ez? Beste Europako beste hainbat eta hainbat tokitan egiten duten bezalaxe. Aurreiritzirik gabe eta inor bazterrean utzi gabe. Egun hauetan, euskara eta euskal kulturaren epizentro nagusia Durangoko azoka da. Uneotan, zeren erdigunea da Iruin herria? Zeren erdigunea? Iruin herria? Ba, Iruin herria, nik uste dut ilusioaren erdigunea dela. Duela 3 urte eta erdi izan zen aldaketa handi bat hemen Nafarroan, instituzio garrantzitsuenetan kolore berriak sartu ziren, eta erabat sorpresa handia izan zen, sorpresa izan zelako, baina notizia pozogarria ere bai. Eta orain, gero eta gutxiago falta da, noski, horrengo hauteskundeetarako, eta horregatik diot hemen, gauza asko egosten ari direla, jende asko ari da lanean, izugarrizko lan polite egiten, bai herrietako kolektiboetatik eta baita erakundeetatik aurrera ateratzeko guzia. Horregatik nik uste dut Iruin herria, kasu honetan, Nafarroako ez dakit erdigune bezala edo, badela itxaropenaren ez dakit lapikoa edo momentu honetan. Eta Euskal Herria irratiak zeren bilgune edo erdigune izan nahi luke? Euskal komunitatearen bilgunea, zalantzarik gabe. Hemen inguruan bizigaren Euskaldunon bilgunea edo hemen bizigarenak, eta gero eta gehiago ere bai, beste edonorekin ere bai. Teknologia berriei esker orain noski edonork entzun dezake, ikus dezake egiten duguna. Gure ikuspuntua hoxe da ez, Iruin herria eta hemen bizigaren Euskaldunok. Eta hori dena elkartzea, nastea, lapikoan egostea, nola lortzen da? Nola lortzen den, zer Euskaldunak eta erakartzea eta hemen topagunea izateko. Nik uste dut produktu komunikatibo onak eskainiz. Hori da, azken finean egin behar duguna. Guk kontuan hartu behar dugu, jendeak entzuten baldin badu Euskal Herria irratia, bizitatzen baldin badu euskalherriairratia.eus webgunea, ez da izanen soilik euskera zaigarelako. Itxura edo forma edo hizkuntza ez da nahikoa. Jendeak nahi du mamia, nahi du edukia. Eta eduki egoki hori, eduki ona, eduki berritzailea, erakargarria, hori guztia eman behar diegu. Informazioa eta errealitatearen interpretazioa guk egina, baina modu profesionalean eta modu honean egina. Nola uztartzen dira kazetaritza eta entretenimendua? Nik uste dute entretenimendua badela kazetaritzaren parte bat. Bai, zalantzari gabe. Eta informazio asko zabaldu daiteke oso modu atseginan ere bai, edo divertigarrian, edo erakargarrian. Eta fijatzen baldin bazara, informazio saio askok arrakasta dute, hain zuzen ere, beste modu bat ez emate dutelako informazioa edo humorearen bidetikan, parodiaren aldetikan, eta jendea gelditzen da, horrekin, eta jendeak horrekin ere asko ikasten du. Nik uste biak orekatu behar direla eta biak beharrezkoak direla. Baina kazetaritzak badu ere entretenimendutik asko. Ez alditu askotan nasten entretenimendua eta entretenimendu hutsa. Ez aldago hor estigma moduko bat entretenimendu horren gainean.
entretenitu dezakezu jendea modu askotara, ez da? Tontakeriak esaten, batzuentzako, hori da askita sobra, beste batzuk eskatze dute beste entretenimendu klase bat, horretan denok gara desberdinak. Ez hobeak, ez okerrauak, desberdinak gara. Eta bakoitza baitu bere gustuak, eta bere gustoko konversazioak, eta hor, segun eta zein girotan muitzen zaren, eta zein jendarekin muitzen zaren, ikusiko duzu aski. Eta uztarketez eta kombinazioez ari garela, nola uztartzen dira Euskal Herria Irratiko lana, Zeberri aldizkariko zuzendaritza, Argiako elkarrizketak, Notiziaseko zutabea, eta abar luze hori. Bai, uztartzen dira, elkartzen dira ongi, dena azken finean, informazioaren ingurukoa delako. Nik esaten du, pluriempleatua naiz, baina bintzat zorioneko pluriempleatua beti informazioaren inguruan ari naizelako edo horretan aritzeko aukera dudalako. Beste pluriempleatu batzuk, bar dute komunikabide batean eta taberna batean lanean, edo etxe bat garbitzen, edo alor horretatikan ateatzen diren aktibitateetan, nik bintzat, informazioan inguruan. Eta nola uztartzen den, batzutan hobekixiago eta bestetan komplikatu eusiago izaten da, batez ere hori bukatu behar dituzunean, zakizen bat lan aldi berean edo egun beretsuetan, eta orduan pilatzen dira pixka batean, gainerakoan ongi. Kazetari iguala zara ahozkoan eta idatzian? Ez dut uste, hori ezinezkoa da. Genero desberdinak dira, lanitiko modu desberdinak, eta komunikabide bakoitzak edo formato bakoitzak ematen dizkizu tresna batzuk eta abantaila batzuk besteek ematen ez dizkizutenak. Adibidez, irratian asko improvisatu behar duzu, baduzu denbora mugatu bat, jokatu behar duzu hautsarekin, nahi duzun doinua, estiloa, giroa, atmosfera lortzeko. Idatzizkoan aldiz, baduzu denbora gehiago, pentsatzeko, idazteko, elkarrizketak egiteko ere bai, nik idazteko egiten dituan elkarrizketak, izugarri luze mortalak dira, nik uste dut aspertu egiten dituala elkarrizketatu guztiak, haiek gero ez dute aitortzen, esatu dute, bai, gauza askotaz hitz egin dugu, bai. Bai hori, horre luzatzen naiz ikaragarri, nahi dudan hori ateratzeko, ez da? Beste formato batzuk dira, hori irratian egitea oso zaila da, ezin duzu egin ordu erdiko elkarrizketa bat. Entzulegoak aspertuko zien, lokartuko zien, alde inentzuten, ez dakit. Eta euskaraz eta erderaz? Bai, erdera nire ama hizkuntza da, ni erderaz oso gustora aritzen naiz. Bai, oso gustora aritzen naiz, gutxi hau kostatzen zait. 26 urte, Euskal Herria irratian. 26, bai, 27, honon bait. Erraz esaten da. Oso. Eta erraz pasatu da denbora. Oso. Urte horietan zertan aldatu da irratia? Irratia asko aldatu da, teknikaren aldetikan zer esanik ez. Gu hasi ginenean, Amaia eta Biok hasi ginenean, hemen Mikel Bujanda, Kike eta Patxi Guarterekin, eta bazen beste mundu bat, dena zen oso analogikoa, oso magnetikoa, oso idazteko makinak baziren, dena zegoen tipes ez beteta, tipes papertxoa bat zintoki guzietan, kalko paperak, bazen beste mundu bat, ezta? Eta gero poliki, joan ginen dena digitalizatzen, eta asko aldatu da lan egiteko modua. Orain, errazago lan egiten da alde horretikan, baina azkarrago ere bai. Eta gehiago, nik uste. Eta alde horretatikan asko aldatu da lan egiteko modua zalantzari gabe. Eta gero lantaldea handituz joan da, izugarria oso polita izan da, urte hauetan guztietan ikustea zenbat jende pasatu den hemendikan. Batzuk lankide gisa, beste batzuk bekadun gisa, edo praktikak egiten, edo lehenbiziko pausoak ematen profesioan, eta modu horretara, konturatu gara zenbat eta zenbat jende profesional pasatu den hemendikan. Eta hori oso pozgarria da. Eta oso pozgarria ere bai ikustea nola errelebo generazionala gertatzen ari den Euskal Herria irratian. Hori oso garrantzitsua da, ezinbestekoa, eta oso zaila aldi berean. Baina, zorionekoak gu,
plantillan baditugula jende gazteak eta fitxaje berriak, eta bueno, ja, pues, adin bate dugunok lasaiago gelditzen gara ondorengoak ikusita. Eta Iruñerria nola aldatu da? Iruñerria, pues, hori oso zaila da esatea. Ze hemen Iruñerrian, bueno, Nafarroan, Euskal Herrian, imaginatzen dut mundu guztian, ez? Mundu paralelo asko dago, asko. Uin konzentrikoak dira, ezta? Eta segun non, eta nola muitzen zaren, mundu batean, obestean, uin batean, obestean kokatzen zara. Orduan, akaso, Euskaldunon munduan, Euskaltzaleon munduan, aldaketa batzuk izan dira, euskera presenteago dago gizartean, bai, begibistakoa da, baina oro har Nafarroako Iruñerriko gizartean hori gertatu alda, hori somatzen alda. Pues ez dakinik, ez dut horren klaro ikusten. Modernoagoa gara, duela 30 urte baino, gauza batzuetan bai, baino bestetan, ez da bate modernoak, eta atzera pausoak ere ematen nahi gara gizarte bezala. Oso konservadoreak, oso individualistak, gazteak esate bateako, implikatuta ikusten dituzu mobida askotan, edo gehiago zentratuta haien ikasketetan, haien arrakasta lortzen, lanpostu ona, soldata ona, atzerrira joan, ikasteko, lan egiteko, baino olako lanpostu honetan, zakit, oso zaila esatea, onerako, txarrerako zertan aldatu garen. Aldatu bai, ze aldatzen egara, etengabe eta hori da logiko eta normala. Baina gauza batzuetan onerako eta beste batzuetan nik uste dut txarrerako. Aldaketa gora, aldaketa bera, aldaketak badu etorkizunik? Bai. Oso seguru esan duzu? Bai. Niko mezituta nago. Bai, maiatzaren bukaeran ikusiko dugula, bai, legealdi berri bat aldaketaren eskutikan. Bai. Eta Euskal Herria Irratiak badu etorkizunik? Bai noski, inolako zarantzari gabe. Nolako etorkizuna? Desberdina, noski, aldaketa etengabean ari garelako guztiok, ezta? Eta mendikan aurrera, bueno, orain ja esan daiteke, ezta? Komunikabideak ez direla duela zenbait urte bezala irratia edo prentsa idatzia edo telebista, ez, orain gero eta gehiago denok gara produktu komunikatiboen ekoiztetxeak. Orduan berdin ekoiztuko ditugu produktu horiek uinez transmititzeko edo eta webgunean edo bideo formatuan, ikusentzunezko formatuan, edo auskalo nola, edo beste enpresa batzuei zerbitzu komunikatibo bat eskainiz haien helburuak lortzeko, hori ere bai izan daiteke komunikazioen munduan izugarri zabala da eta izugarrian hitza. Eta nik uste dut gero eta gehiago komunikabide guztiak ari garela poliki-poliki bilakatzen hori, ez? Ekoiztetxe bilakatzen. Orduan hori da garrantzitsuena, jakitea zer den zuk eskaintzeko duzuna. Guk eskaini nahi duguna da zerbitzu hori euskeraz, bai? Euskerazko zerbitzua eta gainera gure ikuspuntutik begiratuta. Ez da gauza bera kontatzea gauza bat, ez daki nork, ez daki nondik begiratuta, edo guk hemengo euskaldunok nola ikusten dugun hori, nola ze irakurketa egiten dugun gertaera horretaz, ezta? Guk gure bagajearekin, gure historiakin, gure kulturakin eta gure ikuspuntutik nola ikusten ditugun gauzak. Eta hori da guk aportatu nahi duguna, geure ikuspuntua. Behin irratiarentzako lizentzia lortuta, zertarako lizentzia eman nahi zenioke zure buruari? Lizentzia emanen nioke neure buruari gauza gehiago egiteko, gauza berriak egiteko, beti daude gauza berri pila egiteko. Normalean falta dena da denbora. Baina, bai, ausardia emanen nioke neure buruari, ausardia denbora, dirua, dena emanen nioke neure buruari proiektu berrietan sartzeko, gauza berrietan sartzeko. Reyes Ilintxeta, mil esker eta urte askotarako. Zuri.